Esan gutxot. Eta mazezen gerri eta dagoen da, bai entzuten zan bai egon ez, bai, eta mazazpizen bai. Eta mazazpizen? Eta mazazpizen, ja, nabi behar zan udarizetak eta... Zene ba joan zan? Gauzizena, Sabin. Sabin joan zan. Eta goguen deko zuze batalloietan ibili zen, edo? Aranagoiri. Aranagoiri batalloi. Eta nondik ibili zan, eta? Eta bakizu? Nondik ibili zan, badakite... Hoixon duen dagoen Kalanguan da. Hor bai. Berak ezaten ez da, Kalanguan da ibilizia. Behar den jau duen duko ezer. Beratzi urten egu zan niri eta gerrara zan ninda. Gero Sabinek zelan amaitu aban soldautza edo, gudari izeti hori? Gero, kanpo de konzentrazioan izototzien. Nuen harrapatu abien? Ez dakitu xe. Batallón trabajadores edo campo de concentración behar. Nun neuen eskonkizen horreo. Guizka eta terueldan ikustu dortzen guruen eusela horrek. Eusela. Eta gutxi gula bera zen, denpora egon zan edo, badakesun? Ez dakit. Bera gerrikoen markauteko esan kasko batzukin. Biliaban gerrikoen, ez dakit esan bat hilabete jabazan. Markauteko egon benez gogoratzen esan bat. Horren urrengoko mutile, urrengoko bombardeo egunien izan, bezperan, etxien, gazteik. Zeran izan ba? Geixorik. Geixorik, Pleura. Pleurarekin. Bai. 18 urtez. Eta gero bai, gero beste mutile, John, zelan udaletxen sekretarioen laguntzen egon zan. Da udaletxeko udanak sartu abizan kartzelara. Bera beha 16 urtez kartzelara. Abai? Laguntza egizeti horren bakar. Abai, eta zenba denpora iaban Jonek antzuan? Carmelo neuen, bosti berte jo bezan. Zerki, irainiko zen 17 urtean kumplido bezan. Carmeloko pertsa. Eta 16 urtean? 16 urtez, klaro. Eta hazin zan akusazin edo? Ez, dana sartu abizan kartzelara. Danak ero abizan, hasi alkate eta aguazilera arte, aguazil bat egon orduen. Osa, danak, konsejal guztietan aguazun ero abizan kartzelara.